Leon guztiei, da mil esker gaur hona etortzeagatik, xakeari buruzko hitzaldi batera. Ez da ohikoa, xakean jokatzea bai, baina xakeaz hitz egitea ez da hain ohikoa. Eta xakeari buruz hitz egitera hurbildu garenean batera edo bestera, normalean ez da jende askorik azaltzen. Eta beraz, gaur oso pozik etorri naiz, Miarritzera, eta benetan pozik zuek hemen aurkitzeaz. Patxi Angulo ere gaur ezagutu dut, jokoen eta xakeen maitalea esango nuke, pasioz bizi ditu jokoak, xakeen historia, Donostian museo txobat ere badauka jokoak eta xakeak eta biltzen dituena, eta benetan egundoko lana egin du horiek biltzen eta horien berri ematen, eta niretzat plazer bada bera bezalako jendearekin zaletasun hau konpartitzea, eta beraz, zuei ere zaletasun horren ataltxo bat ekutsatzea espero dugu. Beldur ere ematen didazue. Segurazki zuetako bat baino gehiago edo akaso gehienok ni baino gehiago dakizuelako xakeaz. Nik xakean jokatzen badakit, baina besterik gabe, zalea naiz. Ez naiz bateria profesionala, gustokoa dut xakea, baina besterik gabe. Eta, hau kontatzen hasita kontatuko dizuet, pixkate liburu hau nondik sortu den. Saiatuko naiz, asmoa nuen liburuak 64 atal ditu, xake taula batek dituen 64 laukitxoak adina, eta, asmoa nuen amu gisa, oso gainetik bada ere bakoitza aipatzeko, ikus dezazuen xakeari buruz zenbat gauza kontatu daitezken eta zenbat gauza esan daitezken. Baina luzegia geratuko denez saiatuko naiz laburtzen. Ordu erdi, 3 ordu laurden hitz egiten ahaleginduko naiz, gehiago luzatu gabe eta gero nahiago dut zuek galderak egitea, eta hemen lagun artean, da konfiantza giroan gaudenez, xakeari buruz eta hitz egin nahi dugun horretaz, denek hitz egitea. Xake partida baten moduan planteatuko dut nire azalpena, 3 zati ditu, eta xake partidak ere horrelaxe antolatzen dira hasiera, gero jokoaren garapena izaten da, eta gero bukaera edo errematea, bai? Orduan hasiera posizioak hartzeko modua izaten da, pixkanaka, gero garapenean jokoan sartzen gara buru belarri, eta amaiera errematatzeko garaia. Beraz, aurkezpena ere holaxe prestatu dut. Hasiera. Hasiera, Oianak ederki azaldu den moduan, 2008ko urrian izan zen, ez? COVID-19aren bigarren olatua edo, iritsi zitzaigun, eta, hegoaldean meintzat etxeratzea agindua ezarri zuten, udazkenean, gauean ere, eta berriro ere, ez egunez, etzen hasierako itxeldia bezainen estua izan, baina, gauetan eta ere, berriro etxean sartuta egon behar izan genuen, eta horrek, aukera gehiago eman zigun gauza askotarako. Sukaldean aritzeko, irakurtzeko, lo gehiago egiteko, xakean jokatzeko, telesailak ikusteko, bakoitzak gustoko duen hori egiteko, ezta? Eta aldi hartan, Netflixek The Queen's Gambit, ez? Telesaila estrainatu zuen, xakea, drogak, feminismoa eta moda kontuak uztartzen zituen telesaila, 8 atal besterik ez dituena, Walter Tevis idazleak 1983an plazaratutako novelan edo eleberrian oinarrituta, eta, telesailak kontatzen du, Beth Harmon protagonistak 60ko hamarkadan, pixkanaka xakearen munduan nola egiten duen gorantz, ezta? Umezurtegi batean uzten dute, oso txikia denean, eta pixkanaka bere atezainarekin jokatzen hasten da, bera hartzen dira egundoko gaitasuna duela xakean, ondoko herriko institutura eramaten dute, han ere txabelketak irabazten hasten da, eta pixkanaka telesailak kontatzen du, 60ko hamarkadan nola egiten duen munduko txapelketaraino, eta Errusian bertan ere munduko txapeldunak irabazterainoko bidea, ezta? Telesailak egundoko arrakasta izan zuen munduan zehar, xakea oinarri duelako, baina batez ere, gero aipatuko ditugun beste kontu batzuk ero oinarri dituelako, feminismoa, emakumeen alduntzea, eta bar, ez? Nik telesaila hau ikusi nuen, eta berala nire buruari egin nion galdera. Nik zer arraiongatik 2020an ez dakit ia ezer xakeaz. Xakean jokatu nuen
gaztetan, aitarekin, txikitan ikasi nuen, etxean jokatzen genuen, baina nik ohikoak ditudan edabideetan, pilota, arrauna, futbola, akaso errugbia, eta txirrindularitza, dira ohikoak. Eta behin eta berriro horiek bueltaka, baina xakeaz inork ez dugu ezer kontatzen, zergaitik. Eta orduan, akordatzen hasi nintzen, ez? Nola xakean lehen aldiz 12-14 urterekin jokatzen nuen, aitak erakutsi zidala xakean aritzen, etxean jokatzen genuela, anaia eta hirurun artean, amak ez zuen ikasi, ez zuen jokatzen, baina, ordudanik gehiegi landu gabeko zaletasuna izan dut, ez? Gogoratzen naiz, porretara joateko kanpinera edo, txinatar denda horietako batean edo xake taularen bat erosi izana, plastikozkoak, dala, eta xake taula eder bat edukitzeko gogoa ere betienik izan nuela, oroitzen nuen, ez? Telesaila ikusi eta esan bitu, nire buruari opari bat egingo dio, xake taula hon bat erosiko dut, ez? Eta orduan, sarean aurkitzen eta ezin nintzenean, konturatzen nintzen, ez zela lehen aldia, xake taula hon baten bilari nintzela, lehenagotik ere aritu izan nintzela, baina, inoiz ez nuen esatu. Eta orduan, erosi nuen xake taula, eta etxean xakean jokatzen hasi ginen, telesail horren eraginez. Eta berriro galdera, ez? Zergatik zait xakea arrotza edo ez ezaguna, eta zergatik ez ditut ezagutzen gaur egungo xake jokalari handiak, ez? Garai batean, aitaren eraginez eta, Karpov, Kasparov, Spassky, hoien guztiak, hoien izenak ezagunak zitzaizkida, baina, eta gaur egungoak zein dira. Eta batez ere, eta telesaila ikusita, eta emakumeak, xakean non daude emakumeak? Xakean ere non daude, ez? Eta hori izan zen galdera. Gogoan nuen, Stephen Zweig idazleak xake novela argitaratu zuela bere garaian, euskaraz ere Alberdania etxeak 1989an plazaratu zuena, Xabier Mendiguren berezi hartuk euskaratua, eta, liburu hori irakurri nuen, telesaila ikusi eta liburu irakurri, ez? Eta liburuak ere berehala harrapatu nindun eta oso gustura irakurri nuen. Labur, New Yorketik Buenos Aireselako itxasontzian, gulutzontzi edo kruzero edo kruizer horietako batean, munduko txapelduna izandako bat, xakean aritzen daan, bertako bidaiariekin, eta alako batean, tipo ez ezagun bat pasatzen da hurbiletik, eta bera ere jokatzen hasten da, eta, denak gainditzen ditu, munduko txapelduna ere gainditzen du, ez? Eta denak harrituta, eta, pixkat, B jauna izena duen protagonista berezi horren historia kontatzen du novelak, ez? Nola nazien torturapean ezagutu zuen xakea, bere garaian, eta, erotu beharrean tortura zen gela baten itxita duki zuten ez dakizen bat egunez edo hilabetez, eta, liburu bat bakarrik aurkitu zuenan, eta xakeari buruzko liburu bat zen, txapeldunen mugimenduak eta ikasi zituen, eta, horrela, erotu beharrean, iaia buruz ikasitako mugimendu haien inguruko, novela hori da, ezta? Eta, hori da, novela eder bat. Erabaki nuen liburu bat idatziko nuela, ikasi nahi nuelako xakeaz, ezta? Eta beraz, hasi nintzen nire kontura, blog bat badut, eta blog horretan, xakeari buruzko, esan nuen, 74 atal idatziko ditut. Eta hasi nintzen blog horretan, xakeari buruzko kontuak idazten, argazkiak eta gainerakoak, eta, horiek sare sozialetan ere publiko egiten, bai. Oso ondo jakin gabe zertan amaituko zuen liburua, baina, oso argi izan da, 74 atal idatzen nahi nituela. Hasieran beldurra nuen, ez nekilako 74 atal kontatzeko haina eman gotezidan xakeak, baina, gero ikusiko duzuen bezala kontrakoa gertatzen da, laburregia geratzen da, ezta. Orduan, laugarren atala esan zen txaturangatik xakera, jokoaren historia laburra. Eta hemen, aitortu behar dut, nik kazetaria naiz, eta izeak nondik ematen didan, orain xakea zitze egingo dizuet, baina orain dela ez dakizen bat urte, Elkanoren bidaia idatzen nuen liburu bat, eta nire alaba zeliakoa da, eta beraz glutenik gabeko bizitzaren inguruko beste liburu bat idatzen nuen, daron zerka pasionatzen nauen, hortaz idazten dut, kazetari zenetik edo pasiotik, ezta?
Baina berehala hartu nintzen xakea idazten hasita, zegoela ni baino askoz gehiago zekin jendea ziurraski gaur hemen zuen artean izango den bat baino gehiago bezala. Eta horien artean Patxi Angulo gaur hemen gurekin dagoena, eta Donostian Oianak aipatu den moduan jokoei buruzko museotxo bat duena eta tartean xakeak, ezta. Eta liburu eder honetan bildu zuen xakeen historia bat, zaldiaren jokoak xakeen historia bat. Eta nik atal bakar batean eta azkar esplikatu nuena, atalak liburuan orrialde tardi, 2 orrialde, 3 orrialdekoak dira, Patxik liburu oso bat du horren inguruan, ez? Azken batean, xakeen historia kontatzen da, ez? Nola, antzinako Egiptoko gerra batuetan dagoeneko ageri diren lehen taula jokoak, ez? Hor ikusten duzuen irudioetan bezala, zenet jokoa, 30 lauki zituena, Asep 20 laukikoa, eta bar, ez? Indian, Japonian, Txinan, baziren nolako jokoak, eta Patxik horietako batzuk, hemen erakusgai ditu gaur ekarri ditu bere museotik batzuk, gero mairan ikusi nahi baldin baduzu ere, ezta? Orduan, esan hori da, xakearen aitzindaria, Indiako txaturanga jokoa zela, ezta? 4 mutur edo 4 gorputz atal dituena, esan nahi du txaturanga hitzak, sanskritotik datorren hitza da, eta armadaren 4 atalen isla, omen da, ez? Gurdiak, elefanteak, zaldiak eta soldaduak islatzen ziren, eta, txaturanga, hortik datorrez. Gero jokoak garatu egintzen, aldatu egintzen, eta, Pertsiara, heldu zen, arabiarrek mendebaldera ekarri zuten, zetaren bideetatik ekialdera ere zabaldu zen, eta hori guztia, xakearen historia zein den, oso ondo kontatzen du Patxik liburu honetan, eta bere museoan ere ikusi daiteke. Eta gero ikusiko dituzuen xake horietan, guk ezagutzen dugun xakea modu batera geratu da, baina, Txinan eta Japonien eta oraindik beste xake mota batzuk badituzte, eta, horiek ere ikus daitezke. Hori da oso labur, atal horretan kontatu nuena, ezta. Gero ni ikasketaz filologoa nahi zenez, filologo keria batzuk ere egin nahi izan dituen, eta, etimologia, ezta. Aipatu dut txaturanga, sanskritotik datorren hitza dela, armadaren 4 atalak edo adierazten dituena, baina hitz batek mendeak eta hizkuntzak igaro ala, bidaian aldaketa fonetikoak eta fonologikoak jasaten ditu, eta hori da gaur egun ezagutzen dugun xake, txez, eseks, ajedrez eta abar hitzen oinarria, ezta? Txaturanga, xatrang, arabiarrek gero al-xatrang bihurtu zuten, al-xatrang hori gero ajedrez bihurtu zen, baina guztiek oinarrian pertsierazko xak dute, ez? Burua edo erregea esan nahi duena. Katalanek kap erabiltzen duten bezala, burua, bukaera, nagusia esateko, ez? Persieraz xak da hori. Eta orduan, xak, aldaketa fonetiko baten bidez eskak ulertu zuten mendebaldean hizkuntza batzuetan, hortik eskakuz sortu zen, eskatxuz, eskaks, eseks, txez, eschak, alemanez, xake, hizkuntza bakoitzak bere aldaketaren arabera, horrela, baina oinarria, esan duden moduan, txaturanga da, eta txaturanga horretan, xak edo burua edo erregea adierazten duen hori, ezta. Luze hitz egin daiteke horri buruz ere. Gero, filologo keriakin jarraituz lexikografia ariketak egin dituen. Zer da lexikografia ariketak? Hitz bat lehen aldiz hizkuntza batean non azaltzen den, ze hiztegitan, ze testutan, ezta? Euskaraz, 1562an agertzen da dagoeneko xakea, Nikola Landutxi italiarraren hiztegian, ez? Ajedrez forma erabiltzen du Landutxik, eta hori da euskaraz lehen aldiz agertzen dena. Gero, 1664an, Parisen, Sylvain Poirerok argitaratutako beste hiztegian, euskaraz ere 2 aldiz agertzen da. Eschetetako, eschetetan, frantsesesko eschek
hitzaren mailegu moduan eta erabiltzen du. Eta gero euskaraz, Larramendik 1745 argitaratu zuen hiztegi hirukoitzean, hor ja, eskake, etxakia, erabiltzen ditu olako hitzak, ezta? Eta, gauza kurioso bat ere esaten du, ez dena horrela, baina berak esaten du, eskake euskarazko etxakiatik omen dator etxe txikia esan nahi duela. Orduan, lauki txiki horietako bakoitza etxe txiki bat izango litzateke eta gero hortik joan zela beste hizkuntzetara. Ez da horrela, ikusi dugun bezala etimologia beste bada, baina Larramendik hori asmatu zuen eta gauza askotan bere garrantzia eta bere jakintza aitortzen baldin bazaio ere, aipatu behar da, hitz horri dagokionez ez zuela asmatu, ezta. Beste berezitasun bat aurkitu nuena. Euskaltzale aldizkariak 1897an Bilbon ajedreza euskaraz izeneko lau orrialde argitaratu zituen, ez? Resurrección Maria Azkue euskaltzain buruaren zuzendaritzapean, plazaratzen zen astekaria zen euskaltzale, eta lehen urtean xakeari buruzko 2 orrialde plazaratu zituen. Eta gero hurrengo zenbakian beste 2. Ondo jokatuteko lege edo arauak bilduz, ez? Besteak beste. Hemen daukazue, irudi bat, PDF-an, 1897ko euskarazko aldizkari bada, Bilbon argitaratzen zena. Xakeari buruzko arauak, xake piezak edo irudiak nola izendatu behar ziren ere bai, eta bukaeran, ohar batzuk, ajedrezeko arau honek, edo xakeko arau honek, hobeto ulertzeko, bai? Gazteleraz nola esaten ziren hitz batzuk, euskaraz nola esan behar diren, nola. Eta gero, berezitasun moduan, amaieran, 1897an aipatzen zuten, ajedrezeko jokoa ikasi nahi da benentzat, geure adiskide batek liburutxu bat bialdu dauzku. Euskaltzaleen euslai gura badabe nahi dutenek, doainik bialduko iake bana, eskatu ez gero. Beraz, euskarazko aldizkari batek irakurlei xakeari buruzko liburu bat oparitu zien 1897an. Kuriosoa behintzat. Garai hartan ez da kasualitatea, Bilbon 1897an euskarazko aldizkari batek xakeari buruz 2 orrialde eta gero beste 2 argitaratu izana. Ordurako xakea zona handiko jokoa zen. Xake elkarteak dagoeneko zabalduta zeuden Europan barrena, eta, batez ere 19. mendean zabaldu ziren Europan, ez? Hiri handietako kafetegietan, Londresen, Parisen, Madrilen, Berlinen, hiri handietako kafetegi horietan sortutako elkarteak, elkarren aurka jokatzen hasi ziren, eta ez Europan bakarrik, Kuban, Estatu Batuetan, Australian eta barra ere, xake elkarteak ugaritzen hasi ziren, eta hoiekin batera eta testu inguru horietan baita xakearen inguruko aldizkariak eta kasetaritza ere, eta munduko lehen txapelketa ere garai hartan jokatu zuten 19. mendearen bigarren erdialdean. Munduko lehen txapelketa jokatu zutenean hasi ziren nolabait lehen arazoekin. Londresen jokatu zuten 1851an, eta kezka sortu zitzaien. Izan ere, jokalariek mugimendu batetik bestera 2 ordu baino gehiago igarotzen zituzten. Eta orduan hasi ziren, arau batzuk edo jarri beharko ditugu, mugatzeko, ez? Hor 1871an denbora mugatzen hasi ziren, eta gaur egun 2 multzotan bere izan da xakea. Xake klasikoa eta xake azkarra. Eta xake klasikoa nolabait mugari gabeko xakea edo da, denbora mugari gabe, eta xake azkarraren baitan denboraren arabera jokatzen dira partidak, eta xake azkarrean ere tximista xakea eta bala xakea modalitateak edo daude. Eta gaur egun xakean jokatzeko webgunetan edo aplikazioetan sartzen baldin bagara, hor daukagu, ingelesez, bullet, blitz, bala edo tximista xake modalitateak. Normalean, minutu bateko partidak, 3 minutukoak, holaxe gabiltza, ez? Xakean ere presaka eta minutu batean. Berez, xakea kontrakoa denean, ez? Lasai eseri, lasai pentsatu, lasai jokatzeko joku bat. Baina, hori ere iritsi da. Askar, ezagutzen duzuenak ongita, ezagutzen ez duzuenak jakiteko bakarrik.
txapelketekin batera eta denbora mugatzeko beharrarekin batera, partiden mugimendu guztiak idazteko ohitura ere sortu zen, ezta? Azken batean, akatsak ikusteko, taktikak ikasteko eta trebatzen joateko baliagarria izan zen, eta baita partidak zabaltzeko ere, aldizkarietan eta barrez. Orduan, gailendu dena urtetan zehar, idazkera algebraikoa izan da, koordenada sistema bat erabiltzen dute, eta lauki bakoitzak bere izena du, ez? Bat A, bi B, horrela, piezak adierazteko ere izkiak erabiltzen dira, eta orduan adierazi dezakegu, dorrea, ez dakize laukitara mugitu dela, eta besterik gabe jakiteko xakea ere idazten dela, eta akaso xake zaleak ez baldin mazalete, eta askotan egunkarietan, aldizkarietan ikusten baldin badituzu alako izkera raro bat, azkenen koordenadak direla, eta, hoixe da. Izkera ere asmatu zutela denbora mugatzearekin batera. Atal honekin bukatzen joateko, esan dudan moduan, aldizkariak ugaritu ziren, 1850-1954 aldian, eta xakeari buruzko ariketak etengabeak izan ziren astekari eta egunkarien denbora pasen artean, ezta? Irakurleak batzi beharreko buruketak eta partida handiak biltzen zituzten aldizkari horietan, ez? Xakeari buruzko testuak edo zutabeak idazten hasi ziren, eta nolabait xakeari buruzko kazetaritza edatu zen, ezta? Eta horrela sortu ziren xakeari buruzko lehen aldizkariak ere. Lehena Parisen sortu zen, 1826an, eta Le Parlament des Essex zen aldizkari hura. Hasiera edo oinarriak finkatuta, eta itzultzaileari ere arnasa hartzen utziko diogu, garapenera sartuko gara. The Queen's Gambit edo telesail horrek 2008ko abenduan estrenatu da 1000 betera mundu mailan egundoko oihartzuna eta arrakasta lortu zuen, ezta? Eta batean milioika lagun hasi ziren xakean jokatzen. Ni bezala, milioika lagunek xake taula on bat erosiko dut, pentsatu eta horra zikinen xake taula erosi nahian. Hainbesterakoa izan zen eromena xake taula gagortu zirela, ezintzen erosi xake taularik 2008ko abenduan, Oianarekin hasieran komentatu dut, berak ere telesailaren arira opariren bat egiteko asmata, eta ez zegoen, izugarria izan zen uholdea, ez? Eta giltzarria, askoren ustez xakea bada, baino batez ere beste kontu bat da, ez? Telesail honek azken urtetako iraultzarik garrantzitsuena oso ongi islatzen du, ez? Iraultza morea edo emakumeen ahalduntzea eta eskubideak biltzen dituen borroka hori, ez? Feminismoa oso ongi islatzen du, eta emakume batek dituen zailtasunak hain maskulinoa den mutilen gizonen xake eremu horretan, txapelketetan, elkartetan bidea egiteko, ezta? 60ko hamarkadan, gaur zorionez pixkanaka gauzak aldatzen ari dira, baina 60ko hamarkadan giroa oso maskulinoa zen, eta hori islatzen du xakeak. Telesaila, kaso asko ez duzu ikusi, spoiler bat egingo dut, edo bukaera kontatuko dut. Umezurtegian hasten den neska txiki hori, arropa zikinekin eta ilunekin, pixkanaka xake partida batean bezala, peoia badakizute aurrera joaten da, laukitxoetan barrena, eta bukaeraraino iristen baldin bada, nahi duen pieza bihurtzen da, normalean dama edo erregina bihurtzen da, ezta. Eta, umezurtegian hasten den neska txiki hori ere, telesailaren bukaeran munduko txapeldunari irabazten dio, eta Moskun, Sokolniki parkean, adineko eta gizonezko ez inguratuta, erregina zuri bihurtuta bukatzen da telesaila, ez? Denek ezagutzen dute, munduko txapelduna da, besarkadak ematen dizkiote, zoriontzen dute, eta da hori, nola neska txiki hura bihurtzen den dama zuria, ez? Azkenean peoia iristen da bukeraraino eta dama bihurtzen da. Eta bidean, emakumeen alduntzea eta feminismoren inguruko hausnarketa eta kontu asko biltzen ditu telesailak. Eta hau aipatuta eztabaida, ez? Zergatik xakean hain emakume gutxi dago, zergatik xake hain maskulinoa da. Eta berehala bi ikuspegi aipatzen dira eta zientziak ere zer esana du honetan. Batetik, neurosexismoa da lehenaren oinarri, ez da. Zer da neurosexismoa? Zientzialariak esaten dute, gizonek eta emakumeek
garun desberdinak ditugu. Gure hemisferioak ezberdinak dira, eta beraz jokatzeko gaitasuna ere ezberdina da. Kontua da hori zientifikoki demostratuta omen dago, eta hori da oinarrietako bat. Horren batzuk esaten dezaz, garun desberdina ditugunez, desberdin jokatzen dugu. Bueno, kontua da, azken urteetan ikerketa asko egin direla eta lan asko argitaratu direla, honekin lotuta, eta esaten dutena da, garunak ezberdinak direla argi dago. Baina aldea, garunen arteko aldea, emakumea alor zehatz batzuetara bideratzen duten desberdintasun soziokulturalek eragiten dute. Txikitatik aldatzen hasten dira garunak. Ez garunak sortzez desberdinak direlako, baizik pixkanaka, bakoitzari esartzen zaizkigun rolen arabera, garunak aldatzen joaten direlako. Cordelia Finn psikologoaren lana egundokoa da, oso mardula, zientifikoa, liburuan argitaratuta dago, eta hor esaten du. Gure garunek, gure garunen aldea jendarteak eta neuroseksismoak sortutako diferentzia dela, Hau da, arrakala edo ezberdintasuna aldagai sozialek eragiten dute, eta ez garunak desberdinak izateak. Hau da, garunak desberdinak zerbaitengatik dira. Orduan, esatea gizonak hobeak direla edo xakean edo hobeto jokatzen dutela, oinarrien neuroseksismoa dauka, Orduan, hainbat eta hainbat psikologo azken urteetan lan benetan bikainak argitaratu dituzte esanez zergaitik den horren oinarria. Eta argi dago arrakala, lehen esan dudan moduan, beste badela, zer baldintzatzen gaitu eta zertara bideratzen ditugu emakumeak eta zertara gizonezkoak. Horri buruz ere oso luze hitz egin daiteke. Tal batean aipatzen da liburua, baina azken batean, asteburuan errepidean bizikletan bezala, Xakea matxista da. Xake elkarteak matxistak dira. Zein baino matxistagoa, Mundu mailan federatutako jokalari guztien artean, 15 bakarra da emakumea. Baina, xakea miniaturazko bizitza omen da esan zuen behin Gari Kasparovek, Orduan, xakea jendearen edo gizartearen isla da besterik ez da. Nahikoa da telebistan kirol albisteak ikustearekin, nahikoa da edozein larrialdiren aurrean esartzen diren segurtasun batzordetako genero kopurua ikustearekin, edozein enpresa handitako administrazio kontseiluak ikustearekin, eta bar, edo egunkarietako kirol orrialdeak ikustearekin. Orduan ez da xakea. Jendartea, gizartea horrelakoa da, eta azkenean, Uxue Alberdik bere azken novelan aipatzen du, ez dut berdintasunean sinetxiko asteburuan errepidean, bizikletan gizonezko adina emakume ikusten ditudan arte. Eta begira ezazue, asteburuetan errepidean txirrendularen ikusten duzuenen jendea 15-tik bat izan daiteke xakean bezala emakumea, beste guztiak gizonezkoa dira. Zergatik, lehen esan dudana, denboraren kudeaketa eta antolaketa da horren oinarria, baldintza soziokulturalak, generoa eraikitzeko erabakien historia, maskulinitatearen abantailen historia, txirrenduan ateratzen denaren atzean, ziur aski etxean aurrekin, edo beste kontu batzuetan, dagoen beste norbait dagoelako. Hortaz ere hitz egiten da liburuan, eta askoz luzeago, minutu batean kontatzea zaila den kontuekin. Horrekin lotuta, aipatu du, ni zarauztarra naiz, Jorge Oteiza eskultore eta artista handia Orion jaio zen, da zarautzen urte askoan bizi izan zen. Jorge Oteizak esaten zuen aurrak intelektualki geinuak direla, iaia edo zertarako gauzak direla, baina gero hezkuntzaren eraginez, 12 urterako gu bezain normalak eta inozoak bihurtzen ditugula. Eta ziurraski Jorge Oteiza ez zuen ezagutuko, baina Laszlo Polgar, psikologo hungariarrak eta Clara Altberger, irakasle ukraniarrak, antzeko pentsakizunak zituzten, eta erabaki zuten, zalantzak zituzten, hau da, geinuak sortu egiten dute diren ala eraiki. Eta, beraien neko argi zuten geinuak eraiki egiten direla, ezta? Eta horren, beraien lehen alaba, Susan Polgar 1969 jaio zena,
zeharo xakera bideratzea eta bere hezkuntza xakean oinarrituta ematea erabaki zuten. Eskolara joan beharrean etxean ez zuten, beraiek erakutsi zioten historia, matematika eta bar, baina batez ere xakean oinarritu zuten bere hezkuntza. Gerra Hotzaren garaia zen, gero itzengo dugu, Fischer eta Spasskiren munduko txapelketa, 1972 eta xakeak egundoko jartzuna zuen edabideetan, eta beraz, testu inguru horretan, erabaki zuten alaben hezkuntza, ez Susan Polgar alabarena bakarrik, baita Judith Polgar eta beste aizparen ere, 3 alaben hezkuntza xakera bideratzea, bai? Bueno, ez zuten utxik egin. Buruz, ez dazkit, liburuen zehaztuta daude, baina 3 egundoko markak egin zituzten. 13 urterako, 18 munduko txapeldunak izatera iritsi, pixkanaka, xake jokalari handiek egiten duten bide hori gailurrera, ezta? Orduan, gizonezkoen elkartetan jokatzen hasi denak liruratu da utzi partidak irabazi, hori izan da polgarraizpen historia, eta munduko honenak izatera iritsi dira, ezta? Nesken komuneraino sartzeraino. Zer da hori? Bueno, Uxue Alberdik Euskadi saria jaso zuen kontrako estarritik saiakeran kontatzen du, bertsolaritza nola gizonen espazioa izan den mendeetan eta markaetan zehar, harik eta euskarazko emakume bertsolariak iritsi diren eta beraien espazio hartzen ere hasi diren arte. Eta horren aurrean emakume bertsolariak izan dituzten zailtasunak eta jasan behar izan duten guztia kontatzen du Uxue Alberdik saiakera horretan. Xakean ez da horrelako lanik edo saiakerarik egin, baino polgarraizpek ere antzeko zerbait pairatu behar izan zuten. Espainian urte askoan Linares Irian nazioarteko xake txapelketa jokatu izan da, eta 1984an txapelketa horretara iritsi zen lehenengo urtean Judith Polgar nesken komunera sartu zen, bai? Gari Kasparov aurkitu zuen. Eta biak harrituta begiratu zioten batak besteari. Kontua da ordura arte ez zegoela emakumerik txapelketa hartan, inorretzela iritsi nazioarteko txapelketa horretara, eta Gari Kasparovek aurreko 4 urteetan irabazi zuen txapelketa hori, eta ohituta zegoen denbora kontuengatik eta erosotasun kontuengatik atxeen aldietan edo ateratzen zen, eta komunera, nesken komunera sartzen zen, bere aurkariak edo gehienak mutilen komunera sartzen ziren bitartean. Beak erabaki zuen, nesken komunera joatea, ohitura bihurtu zuen Kasparovek. Baina Judith Polgar iritsi zenean, baten aldatu zen, ez? Hau nesken komuna da, eta zu mutilen komunera, ez? Orduan, anekdota oso txikia da, baina oso adierazgarria, ez? Imaginatu dezakezu antzeko paralelismo eginez, Andoni Egaña bertsolari txapelketa nagusian beken, kartzelakoan, Euskal Honez, nesken komunera sartuta, eta alako baten Maialen Ojamilok esaten diola txikito, mutilen komunera, ez? Horrelako zerbait gertatu zen xakean Gari Kasparov eta Judith Polgarrekin. Anekdota bada, baina erakusten du nola gizonek emakumen espazioak lapurtzen ditugun, nesken komunera ere iristeraino, ez da. Polgarraizpak aipatu ditut, baina ez dira lehenengoak inolaz ere. Polgartarrak baino lehen emakume asko egon dira xakean, ezta? Erdi Aroan eta Errenazimentuan artelan ugaritan ageri dira emakumeak xakean. Sofonisba Angizola, artista eta pintorearen xake partida, 1555an pintatutakoa, horren adierazgarri da. Italian sortutako artista da, Sofonisba, eta bizitza bera ere debekuei aurre eginez. Bere biografia benetan novela bat edo liburu bat idazteko modukoa da, ez? Badu antzekotasunik polgartarrekin, eta gizonek hartutako espazioa berreskuratzeko aleginarekin. Ez naiz luzatuko, baina Michelangelo bera ere liluratu zuen, debekuei aurre eginez arekin ikasi zuen, eta bar, egundoko historia da, baina laburtuz esan dezakegu 1555an emakumeak xakean jokatzen erakusten duen margolan hori publikatu zuela. 1555 aipatu du, baina askoz lehenago ere badira emakumeak xakean, ez? Europatik kanpo referentziak askoz lehenagokoak dira, ez?
xakean jokatzen duen emakume baten lehen aipamen idatzia 1802 urtekoa da, eta ziur aski akaso patxik zuzenduko dit, eta lehenago ere badirela referentziak esango dit, akaso adituren batek, ez? Bueno, kontu da, 1001 gehiago arabiarren kondairak eta biltzen dituen liburuan, 14. mendean idatzi zen liburu hortan ere, ohikoak dira hango historietan emakumeak xakean jokatzen agertzea. Eta, bueno, batez ere, historio batzuetan, Zein al-Mawasif izeneko emakume bat azaltzen da behin baino gehiagotan, 1001 gehiago liburu horretan, ez da, xakean. Bueno, gero 1001 gehiago liburua, mozorrotutako erotismoarekin eta antzekoekin oso lotuta dago, eta esaten da, xakean nolabait sexuaren metafora eta sexua irudikatzeko jokoa ere bazela, eta beraz xakean aritzea, eta sexuan ari zirela esateko modu ere badela, eta luzeago aritzen naiz eta pasarte batzuk ere biltzen ditu liburuan, hori erakusteko, baina berriro eta azkar bukatzeko, arabiarren garaian da 800. urtean eta barta ere, emakumeak agertzen zirela xakean jokatzen. Erdiaroan ere, emakume ugari agertzen da xakean, xakean aritu ziren eta xakea sustatu zuten emakume askok eta askok, eta referentzia ugari daude bai literaturan, bai artelanetan, eta bar, ezta. Italiako Adelaida enperatriza, 900 urtean, Leonor Akitaniakoa, 12. mendean, Tamar Georgiakoa, Valentina Visconti, Christine de Pizan, horietako batzuk dira, lehenengoetakoak aipatzearren. Liburuan askoz gehiago daude, historia da, dokumentatuta dago, baina, argi dago, eta zenbaitek gainera beraien gorteak, ezagutzaren, artearen eta literaturaren bilgune bihurtu zituzten, eta haietatik sustatu zuten, eta zabaldu ziren mugarri izan ziren hainbat lan, ezta? Eta lan horietako askotan xakeari ere auspoa ematen zioten, eta xakean jokatzeko arauak eta biltzen zituzten, ezta? Erdiaroan gorteetan jokatzen zuten xakean emakumeek, eta Errenazimentuan ere errotuta zegoen xakea. Eta xakea nolabait ezagutzarekin eta kultua izatearekin lotuta geri zen, ezta? Gortetan damen hiriak, erreginaren etxeak eta antzekoak sortu zituzten emakumeek, emakumeen bilguneak izateko sortutako lekuak ziren, ez? Baita xakean aritzeko lekuak ere, ez? Xake aldatzen ari zen, garatzen, pixkanaka aldatzen, eta emakumeek gortean zuten boterea islatzeko modu ere aurkitu zuen, eta beraz, dama lehen aldiz xake taulara agertu zen, ez? Dama bat agertu zen. Herrialde katalanetan eta katalanez idatzitako liburu batean, 1875 agertu zen lehen aldiz dama, eta liburu nolabait xake modernoaren arauak ezarri zituen, ez? 74 apaldiko poema batean. Euskarazko xakeari buruzko lehen liburua berriz Soriako kartzelan idatzi zuten, Maximo Ayerbe Ataundarrak eta Jon Esturo Debarrak, ez? Bi euskal perso haiek, 1982an idatzi zuten Soriako kartzelan, eta hitzaurrea Juan Carlos Alberdik egin zien, ez? Helburua xakea euskaraz lantzea eta irakaskuntzarako sarbidea ematen zen, ez? Batez ere ikastoletara, eta hutsuneak aurkitu zituzten, ez? Terminologiarik ez zegoen garai hartan, piezak edo irudiak nola izendatu ez zekiten, hasi berrientzalen urratsak bildu zituzten, eta baina hori da euskarazko lehen liburua xakeari buruz. 16. mendean, xakeren historian arrasto utzi zuten beste emakumeen artean, Isabela Deste aipatu behar da, nobela italiarra, eta berak, hartu zen, arreta asko errazago jartzen zuela, edo arreta gehiago jartzen zutela, kolore iluneko jokoetan. Eta, garai lehenago ohikoak ziren kolore gorriak, biziak, eta, kolore ilunetako jokoek arreta, mantentzeko balio zutela konturatuta, erabaki zuen xakea, taulak eta piezak marfilarekin eta ebanoarekin egiten hastea. Eta nolabait, Isabela Deste izor diogu gaur egun xake taulak eta zuriak eta beltzak izatea. Anekdota bada, baina baita ere kontatzen, balio du 1500 mendean, xakean jokatzen zuten, emakumeek zenbaterainoko garrantzia zuten. Kontua da, gortetan eta komentuetan xakea ohikoa zela, eta xakea babesa eta hitzake bihurtu zela egon gela lorategi eta logeletara heltzeko, ez? Elkarrekin hitz egiteko, elkarren kontua kontatzeko, sekratuak eta bar. Baina horrekin lotuta haserreak, indarkeria eta bar ere dokumentatuta daude xakearekin,
xakearekin lotutako lehen hilketa matxista 1274an dago dokumentatuta. Eta, bueno, emakumeak bigarren mailakoak bihurtzen joan ziren historian denborarekin, debekatu egin zitzaien ezer argiteratzea, ikastearen mugatuta zuten, gerora sortu ziren hiri handietako kafetegietara sartzea ere bekatuta zuten, eta bar. Eta orduan pixkanaka jokatzen zuten, idatzi eta ikasi gehienetan isilpean, eta gizonak joan ziren pixkanaka xakearen munduan eta liburuetan ere oihartzuna izaten eta liburuak argiteratzen, baina emakumeek hoietarako debekoa zuten ez, bigarren mailan geratzen joan ziren. 17. eta 18. mendetan emakumea jendaurrean desagertu egiten da xake taularen ingurutik, ikusi dugu artiaroan artelean askotan agertzen dela emakumea xakean, baina gerora desagertu egiten da emakumeen debekuak areagoatzen doazen heinean. Etxean, komentuetan edo haietan ikasitako nobelen logeletan isilpean aritu behar izaten zuten emakumeek xakean, eta esaten da kode sekretuak ere asmatu zituztela horretarako, ez? Orduan, dekorazioan xake taularen zuriak eta beltzak erabiltzea leku hartan xakean jokatzen zuten emakumeak zeudela adierazteko modua omentzen. Eta mantelak edo baldozak bezulari egokiak ziren horretarako, ez? Hori gaur egun arte geratu da, zestoako bainuetxea hori, baina dekorazio modernoa eta klasikoa uztartzen da, baina garai bateko jauregietan erabiltzen hasi ziren dekorazio molde horiek, begira, emakumeak isilpean xakean jokatzeko gai zirela adierazteko moduko dekorazio horren oinarren omen dago, ez? Hemen biarritzeko Lerresina hotel eta spa ere, begira, nola daukan lurra, xake zehoiekin, da, adibide batzuk besterik ez dira, baina nondik datozen kontu horiek, ez da. Saiatuko naiz, azkar egiten, denbora aurrera doala, eta bar, eta itzultzailea erotuko dudala. Kontua da, oztopoen gainetik, loraldi ere iritsi zela, ez? Batez ere, 19. mendean, emakumeen eskubideek aurrera egin zutenean, feminismoak aurrera egin zuenean, eta bar, emakumeen lehen xake elkartea 1887an sortu zen, Herbehereetan, Holandan, eta emakume ugari hasi ziren xakean markak hausten eta gailentzen, ez da. 19. mendean, hainbat aldagaik eragin zuten xakearen lehen sukarraldi handia, ez? Nobeleen eta aristokraten jauregietatik burgesia berriaren eremuetara iritsi zen xakea, unibertsitateetara, hirietako kafetegietara, eta horien inguruan sortu ziren elkarteak, txapelketak, egunkariak, aldizkariak, eta xakea nolabait emakumeen aldarrien eta eskubideen ikurrere bihurtu zen, ezta? Eta hainbat emakume handi agertzen dira garai hortan 19. mendearen bukaera alderan xakean ere, baina bitartean zona, txapelketak, txapelak eta gizonek eraman zituzten, ez? Xakean, baina, historiako gainerako alorretan bezala edo beti bezala. Ez naiz luzatzen hasiko, xake jokalari handiei buruz ere hitz egiten da liburuan, ez? Jose Raúl Capablanca kubatarra izan zen horietako bat, askoren ustez munduko xake jokalari handiena, handien askoren iritziz. Kontua da Donostian 1911 urtean, Donostiako kasinoan gaur egun Donostiako udaletxea dagoen lekuan, nazioarteko lehen xake txapelketa handia jokatu zela, eta Capablancak irabazi zuen, eta orduan hasi zen nolabait Capablancaren izena eta zona handitzen, ezta. Munduko xake txapelketa 1921 irabazi zuen, eta haren mitoa handitzen. Kontua da, Capablancaren itzalpean Kuban euskal jatorriko beste emakume bat zegoela, eta Capablanca mundu guztiak ezagutzen du xakean, baina Maria Teresa Mora Iturralde edo Maite Mora Iturralde ez du inork ezagutzen. Xakean egundokoa zen, Capablancaren antzeko ibilbidea, 10-12 urterekin hasi zen partida jokatzen, txapelketak irabazten eta bar, Kubako txapelketa irabazi zuen, munduko xake txapelketara joateko gonbidapena egin zioten, baina ezin zuen bidaia ordaindu. Capablancari bidaia ordaindu zioten, berari ez. Eta nazioartean lehiatzeko zailtasunak, Kuban utzi zuten, eta Kuban egundoko markak lortu zituen, Capablanca berari ere behin baino gehiotan irabazi zion, ez? Nazioarteko xake federazioak aitortza 1951 urtean egin zion, eta ohorezko maisu handi titulua eman zion, eta horrelakoak.
Kuban, orezko dominak jaso zituen, zigiluak atera dira bere omenez eta bar, baina Capablancaren itzalpean nola geratu den erakusteko modua da. Aipatu dut, labur, Donostia, xakearen historian mugarria izan zen 1911 urtean. Besteak beste, nazioarteko lehen txapelketa handia antolatu zutelako, munduko xake jokalari honenak ekarri zituztelako, eta xake jokalari horiei baldintza duinetan ordaintzeko modua jarri zutelako, ezta. Historia da, baina nik bintzat ezagutzen ez nuena, eta hemen Euskal Herrian ere ezagutzen ez duguna, xakearen historia nola Donostia, oso txapelketa sonatu baten lekua izan zen. Garai hartan, pixkanaka xakea goi mailako elkarteetan hasi zen ezaguna egiten, eta enpresa gizonen eta aberatsen elkarteetan joan zen pixkanaka zabaltzen, ez? Eta garai hartan oso ohikoak dira xake elkarteetan alkandora, gorbatak eta trajeak ikustea, ez? Orduan goi mailako elkarteetan zabaldu zen xakea eta Ateneo, Kasino eta elkarteetan jokatzen zen, eta tabernetan nolabait dadoetan edo karta jokoetan gehiago jokatzen zen. Nazioarteko xake federazio ere garai hartan sortu zen, horrekin batera arauak ere sortu ziren, puntuazio sistema eta bar. Sovietarrek, ezin da hitz egin 20. mendeko xakeaz, Sovietarren iraultza aipatu gabe, ez? Xakea nolabait heziketarako oinarritzat hartu zuten, eskoletara eraman zuten, lantokietara eraman zuten, emakumeak xakean jokatzen jarri zituzten, eta bar. Sovietar Batasunean kirol nazionala zen, eta horrek gero egundoko eragina izan zuen 20. mendeko xakean, ezta? Errusiako iraultzak xakea eren zuen milioika herritarren artean, eta usta oso paroa izan zen, eta mundu mailan nabarmen gailendu ziren Sovietarrak. Ez gizonezkoetan bakarrik, baita emakumezkoetan artean ere bai, ez? Bera mentxik esate baterako. Hortik sortu ziren, Karpov, Kasparov, Nonaga, Prindavishli, Maia Txiburdaniz eta bar. Hoien artean, Karpov eta Kasparov eta bar ezagutzen ditugu, bera mentxik ez dugu ezagutzen. Munduko txapelketa hainbat aldiz irabazi zuena, eta Ingalaterran nazien bombardaketa batean hiltzena munduko txapeldun zen bitartean. Egundoko historia, novela bat, pelikula bat, edo zer egiteko modukoa liburuan kontatzen da, baina hori, bera mentxik, benetan egundokoa egin zuen xakean, batez ere debekuei eta gizonezkoen mespertsuei eta aurre egin behar izan zielako baita ere. Bera mentxik bezala, Sovietar Batasunean egundoko emakume pila egon zen txapelketak irabazi zituena, mundu mailan lehiatzen aritu zena eta eta gure artean erabat ez ezagunak zaizkigunak. Ohikoa da mendebaldean isiltasuna, bazterkaria eta ikusezintasuna batez ere emakumeak direnean txapeldunak. Aurrera joko dut, partida biziduna jokatzen ere hasi ziren, Italian, xake erraldoiekin, hori gaur egun arte iritsi da, Gasteizko festetan, Bilbon eta bar egiten dira. Gerra hotza xake taulara iritsi zen, edo xakea gerra hotzara iritsi zen, ez? Garai batean, 20. mendearen 2. erdialdea zeharo baldintzatu zuen gerra hotzak, eta hori xakera ere heldu zen, ez? Espaziora lehenago zen iritsi bezala, inteligentena, listoena, azkarrena zeintzen erabakitzeko modua zen xakea, eta hor, Errusiak eta edo Sovietar Batasunak eta Ameriketako estatu batuek egundoko lehia izan zuten, ezta? Urte askoan esan dugu Sovietarrak gailendu zirela, baina halako batean, 1972an haiei aurre egiteko moduko norbait azaldu zen, Bobby Fischer estatu batuarra, eta horrek egundoko oihartzuna sortu zuen edabideetan, eta egundoko esan zen estatu batuen eta Errusiaren arteko nolabait dema hori, ezta? Luze aritu beharko nuke, Bobby Fischerren inguruan ere pelikulak egin dira, liburuak idatzi dira, Bobby Fischerren bizitzak, liburuak eta liburuak idazteko ematen du, baina hori, atal batean biltzen dut, ze pertsona berezia zen, ezta? 1972an jokatu zen Spassky eta Fischerren arteko munduko txapelketa, eta mundu osoa esan daiteke haiei begira egon zela garai hartan, ezta? Honi buruz ere, pelikulak ere egin dira, txapelketa honi buruz, hau da, egundokoa da, baina aurrera jo behar dugu,
Eta hau da, Bobby Fischerrek Spasskyri irabazi zion munduko txapelketa, eta Estatu Batuek nolabait Sobietar Batasunari koroak kendu zioten zea. Pound Sacrifice izeneko pelikula eder bat dago, txapelketa horren inguruan. Bueno, bera hemen txika aipatu dugu lehen, baina esan daiteke Bobby Fischer eta hauek mundu osoaren fokoak eta arreta zuten bitartean, Nona Gaprindashvili Georgiarrak ere, lau aldiz irabazi zuela munduko xake txapelketa, baina ez zuela esfokurik eta soihartzunik izan, emakumea zelako ezta. Eta, Nona Gaprindashvili bezala, Maia Txiburdanize ere, munduko txapeldun gaztena, 17 urterekin iritsi zen munduko txapeldun izatera. Beti aipatzen da, Kasparov izan da munduko txapeldun gaztena, ez, Maia izan zen, oraindik gazteagoa zenean, eta bar, ahazten zaizkigun kontuak, ez, gizonezkoen futbola hitz egiten dugunean, emakumezkoen futbola ahazten zaigun modu berean, eta bar, orduan, askoz ezagunagoak dira Nona edo Maia berrean, Anatoli Karpov edo Gari Kasparov, ezta. Lehen esan dugu Fischer eta Spasskyk gerra hotza islatu zutela, nolabait Karpov eta Kasparovek ere Sobietar Batasuna ulertzeko eta politika ulertzeko moduak islatu zituzten xakean, bat perestroikaren ikurra zen, eta bestea nolabait Sobietar erregimenaren aldekoagoa edo, ezta. Eta hori, politika uztartu zen xakearekin, hauen historiare egundokoa da, eta, Karpov eta Kasparov bati errege zuria deitzen diote, eta bestea errege beltza, ezta? Bat errusiar petoa da, hile horia, bestea, errusiarra, besteak aldiz Azerbaijandarra, beltza da, Sobietar Batasuna, errepubliken eskubideetatik ulertzen duena, gauza oso ezberdinak da hori xaken ere islatu zen, eta berain arteko deman ere bai, ezta. Saiatuko naiz azkar bukatzen joaten. Gari Kasparovek munduko xake txapelketak irabazi, Karpov irabazi eta bar egin da gero, marka ere bihurtu da, munduko xake jokalari ezagunena bihurtu zen, eta, bizitza eta xakea ulertzeko zenbait liburu idatzi ditu, autolaguntzari buruzko ere bai, eta aipatzen du horietako liburu batean, bere bizitzan egundoko eragina izan zuela Elkanoren eta Magallanesen bidaiak. Bera txikia zenean aitak irakurtzen zizkion ipuinetan eta kontuetan batez ere Elkano eta Magallanesen bidaian oinarritutako Stephen Zweigren novela bat, liburu bat zegoela, Magallanes itsasoen konkistatzailea, eta liburu horretan ulertu zuela nola helburuetara iristeko oso garrantzitsua den bide berriak aurkitzea. Eta xakean arauak ere badaudela, baina arauetatik joaten baldin bagara beti gauza berdinak egiten, nekez iristen garela bide berrietatik, ez? Bide berriak urratzea zein garrantzitsua den leku berrietara iristeko. Eta berari Magallanesek eta Elkanok bidaiarekin erakutsi ziotena, bera saiatu dela xakera ere ematen, baina bizitzarako ere ikasgai ederra dela, ezta? Eta, beti bide berrietan alegindu behar dela. Eta gero esaten du, hobe da estrategia txar bat izatea, estrategiarik ez izatea baino. Xakean esan ohi da, plan eskaiz bat izatea hobea dela planik ez izatea baino. Urratxe bakoitzak, erantzun bakoitzak, erabaki bakoitzak, ongi aztertutako estrategia baten parte izan behar du. Bestela, helburuak zehaztu gabe ibiliko gara. Eta gure erabakiak, nik uste dut denboraz pasan izela eta ja moztu diatela. Orduan, norea esan ibiliko garela estrategiarik gabe, mugimendu honenak beti gertatzen nahi duguna gertadagin egiten direnak dira, esaten du Kasparovek. Bi hauen arteko lehia estua izan zen 80ko hamarkadan, eta hori akaso ezaguna egingo zaizu, ezta. Xakeren inguruko kasetaritza aipatu gulen, bada kasetari iruindar bat, mundu mailan oso ezaguna bihurtu dena, bizitza osoan xakearen inguruan aritu delako, eta Leontxo Garzia izeneko kasetari bat, horri aztela bat eskaintzen diot. Xakeari buruzko aldizkariak ere oso ohikoak dira munduan barrena, baina garai batean, horietako garrantzitsuenetakoa Donostian argitaratzen zen, Jake izena zuen, gazteleraz argitaratzen zen, eta 2013 arte iraun zuen. 1971-tik 2013-ra.
ez nahiz hasiko mena salak eta barre erakusten demorarik ez dugulako, baina xakean erreferentzia oso garrantzitsua izan zen. Xakearen inguruko euskal kazetaritza ere idazten dut liburuan, lehen aipatu dugu Euskaltzale aldizkaria 1897an, baina gero utxunia handia egon zen, ariketa nolabait egunkaria, Euskaldunon egunkaria sortu zen arte, Anaitasun aldizkariko orrialde batzuk dituzue hor, eta Euskaldunon egunkariak bigarren zenbakien dagoeneko ja kiroletan Karpov eta Kasparoven inguruko lehiak zekartzan, egia da garai hura balena aipatu egun garai ez Karpov eta Kasparoven arteko lehia, xakeak oi hartzun askoz gehiago zuen edabiten dabar, eta hori Euskaldun egunkarian ere islatzen zen, astean xakeari buruzko 3 bat albiste edo aurkitzen ditugu egunkariaren zenbakietan. Josu Tornai izeneko katalan batek euskara ikasi zuen, Arrasatera bizitzera joan zen, eta egunkariari eta eskaini zion xake berri maila izatea, eta orduanik Josu Tornai da euskal kazetaritzaren erreferentea. Kasparov bera ere elkarrizketatu zuen behin Iruñean, ezta? Errusieraz ere ikasi zuen Josu Tornaik, eta orduan Kasparovek aipatzen du zer dau tipo katalan bat, niri errusieraz euskarazko egunkari baterako galderak egiten, da olako berezikeriak, ezta? Ezinbestean azkar eta baldar ari naiz, baina amaitzen joan behar dugu, ezta? Hitz egin daiteke luze baita ere, xakeak eskolan zer garrantzi izan dezakeen, ezta? Esan dugu Errusian 1917an boltxebikek eskolara eraman zutela xakea, gerora beste hainbat herrialdetan ere gertatu da hori, Zairen, Belgikan, Hong Kongen, Venezuelan, Moldavian, Kanadaban, Alemanian, baina Europako Parlamentuak 2012an gomendatu zien bere estatuei xakea eskolan izeneko programa abiarazteko. Hezitzaile, psikologo eta pedagogok 11 abantaila nabarmendu dituzte, memoria lantzen laguntzen duela, logika espaziala, matematika, koloren pertzepzioa, sormena, konfientza, eroriz edo akatsak eginez ikastea, eta bar. Luze aritu daiteke, xake hezitzaileari eta xake da eskolari buruzko webgune asko dituzue, proiektu asko dituzue, liburu asko daude, eta bar. Ezin dut luzatu, sentitzen dut. Atarrabiako ikastolan, 1988an hasi ziren xakea eskolan jartzen aitzindariak izan ziren nolabait Europan. Orduko zuzendariak Iruñako xake jokalari bati esan zion xake ematen hasteko, berak esan zuen ikastolan ezin zuela xake irakatzen hasi euskararik ez bazekien, urtebete eskatu zuen euskara ikasteko, Álvaro Balanedok euskara ikasi zuen eta handik urtebetera Atarrabiako ikastolan xake eskolak ematen hasi zen. Erabaki zuten zuzendariak eta biek xake eskolai laguntzeko nazioarteko xake txapelketa antolatzen hastea, eta gaur egun arte iraundu Atarrabiako nazioarteko txapelketak. Karpov ere joan da eskolara, umeekin egotera, eta bar, hemen gure etxetik hurbil egiten diren gauzak. Gaur egun Nafarroan hautazko ikasgaia da xakea, egundoko laguntza du Nafarroako gobernuaren aldetik, eskoletan lantzen dute, eta bar. Beste lurralde batzuten ez da horrela gertatzen, orduan lurraldeen arteko edo gobernuen arteko desberdintasuna dira, eta depende gobernu batek zer erabakitzen duen, xakeak ere isla hori du hezkuntzan edo eskolan, ezta? Imanol Urbietak, Ranroberra, bakarrik eta libre astoa ikusi nuen, txorian nintzela behin betiko, Jon Barraun kalera hainbat eta hainbat abesti egin dituen musikari zarauztarrak xakeari edo Zarautzko xake festari egin zion bere azken abestia, anekdota bat. Xake eta sinema, liburuak idatzi dira, liburu mardula handiak, blogak daude, nik atala bakarra eskaini du liburuan. Chess in the Cinema izeneko webunean esaterako 1873 film edo pelikula daude bilduta kronologikoki, film bakoitzaren izenburuekin, datuekin eta fotogramekin. Xakeak zineman izan duen eragina edo xakeari buruz zinemak zenbat pelikula egin dituen. Berdina egin daiteke xakea eta literaturari buruz. Zenbat liburu eder, zenbat liburu handi idatzi diren xakea oinarritzat hartuta. Gaur egun 102 elkarte daude Euskal Herrian, hemen Biarritzen ere bada xake elkartea, eta, aspaldidanik errotutako jokoa da Euskal Herrian, ez? Horreagako museoa Nafarroan, Karlomagnoren xakea izeneko pieza bat edo badute, ez? Erdiaroan Nafarroko erresuman jokatzen zela ere erakusten duena, ez? Esan dut, 102 elkarte. Bukatzeko, moda aipatu dut lehen, aipatu dugu,
erregina zuria bezala koroatuta iristen dela telesailaren amaierara Beth Harmon, The Queen's Gambit telesailaren zuzendariak eta jantzi diseinuen arduradunak aipatzen dute beraien diseinatzailea gustokoena Cristobal Balenciaga, getariarra izan zela, eta Balenciagaren jantzietan oinarrituta sortu dutela The Queen's Gambit telesailaren diseinua eta vestuarioa eta moda, ez? Beraz, berriro ere, lehen elkano aipatu dugu, berriro ere Euskal Herrira gatoz, eta gaur egun mundu mailan hain ezaguna egin den telesailak, Cristobal Balenciagaren eragina eta getariaren eragina batu. Kasparov aipatu dugu, besteak, zuriak dira guztiak. Orduan, xakearen ere egundoko alegin egin beharko genuke xakea dekolonizatzeko, ez? Edabideetan arraza, genero eta estereotipo eta ardatzeaz batzuk elikatzen ditugu, emakumeak ikusezintasunera bideratzen ditugun bezala, arraza eta genero eta arraza ere, hori da, zuriak gainentzen dira, baina munduan barrena Afrikan hasten da Indian dauen xake maisu handiak ikusezinak zaizkigu, ezta. Bukatzeko anekdotak. Jende askok begiak itxita jokatzen du xakean. Eta munduko marka 52 partida aldi berean horrela jarri, eta 52 partida Suedenan kontra jokatzea da. Ez? Harrigarria egiten zaigu, baino xake jokalari handiek begiak itxatxita xakean jokatu dezakete. Eta badira ikerketa handiak, horrek bertsolarien buruekin ere zehantzekotasun duen, memoria fotografikoa, 8 puntuko habanera luze bat buruan duen bertsolariak, bekeko finalean ere buruan zer duen, iskutuan kantatzen ari den bitartean, eta holako kontuei ere, askoz luzeago atalak eskin dizkiet. Zer da xakea? Artea da, zientzia da, kirola da, gaur egun kirol gisa onartuta dago, olimpiar jokoak jokatzen dira, nazioarteko federazio daude, eta Eusko Jaurlaritzak erabakizun kirolen artetik kentzea, 2004 urtean, eta xake elkarte guztiei diru laguntza kentzea. Kirola ez zela erabakita, egundoko iskamila sortu zen munduan. Gaur egun Magnus Carlsen da munduko xake txapeldun handiena, Garry Kasparovek hautsi zituen marka guztiak hautsi ditu, eta inoiz puntuazio gehien izan duen xake txapelduna da, munduko txapelduna izan da azken 5 urteetan, oso tipo berezia da, bere biografia ere liburuak eta pelikulak egiteko modukoa da, ez dugu aipatuko luze, ez daukagulako demorarik. COVID-19 eraginda San Ferminik ez da izan azken urteetan, aurten itzuliko dira, 2021 urtean iaz, Kukuixu musuren sortzaileak Mikel Urmenetak erabaki zuen Iruñea San Fermin munduko torneoa sortzea, eta, zezenik ez dugu izango Iruñean, baina munduko xake jokalari honenak ekarriko ditugu. Eta orduan, nazioarteko San Fermin xake torneo antolatu zuen, eta Magnus Carlsen munduko txapelduna dena, eta erraldoien adena xakean, horri ibili zen Iruñean, nahi zuen guztiarekin, ebaltzuenarekin, xakean jokatzen ez da. Azkar eta baldar eman dugu repasoa, emakumeen izen asko aipatu ditugu, Judith Polgar da horietako ezagunena, Ana Musitxuk Ukraniarrak ere uko egin zion Saudi Arabian munduko txapelketaren finala jokatzeari, Saudi Arabia emakumeen eskubideak urratzen dituen estatua delako, The Queen's Gambit telesaileko Beth Harmon aipatu dugu, bera mentxik aipatu dugu, Nona Kaparrinda Esbili, Maia Txiburronize, baina zerrenda benetan amaigabea. Gaur egun arte, eta gure herrietaraino iritsi arte, milaka emakume ari dira xakean ikusezinak diren arren, ezta? Xakeak emakume izena du gaur egun, edabidek isildu eta eskutatu arren, ezta? Esaten da, Karpovek Moskuko bere etxeko liburutegian xakeari buruzko 15.000 liburu dituela. Lehen askar pasatu dut eta ez dizuet hortaz hitz egin. Kontua da, idatz daitezkela beste 15.000 liburu xakeari buruz, ezta? Gehienak xakean ondo jokatzeko kontu teknikoak biltzen dituzte, baina historia ez da hainbeste bildu, eta divulgazioan xakeari buruzko kontuak ez dira hainbeste bildu, ez? Hori izan da liburu honen helburua. Niko konstiente naiz atal bakoitza iaia beste liburu bat idazteko haineko abia puntua edo amua dela, esan dut xakearen historia, patxik egin duena. Xakea eta ez dakiz zer, beste liburu bat. Hau da, denetik, ez? Orduan, denetik idatzi daiteke xakea terapia moduan, adimen artifiziala eta xakea, matematika eta xakea eta debekuak, filosofia, edabideetan zergatik futbola edo rutbia bakarrik ikusten dugun, eta bar. Nonbaiten muga jarri behartzen, nik 74 hauek hautatu ditut, eta
onaino iritsi nintzen, eta gaur ere askar onaino iritsiko naiz. Liburua argitaratzean, hau zen helburua, The Queen's Gambit telesaila nola ekarri 2022ko Euskal Herrira, eta hori zen Zornotzako neska bat lagun bat jarri genuen azalean, eta proba ezberdinak egin genituen, zer jarri genetzaken, eta azkenean azal horrekin gelditu ginen telesailari referentzia ginez. Barka gehi luzatzeagatik, azkar eta baldar aritzeagatik, baina eskerrik asko. Mira, esker handi bat, Gari, galderak balin bat dira, ez du da, itzuliko ditugu. Nik justu komentario bat eginen dut, aldi bat entzat ez da emazte sailik eta gizonen sailik. Sakeetan denak nahasiak gira, naiz eta emazte askoz gutxiago agertzen diren, bederen ez da erraiten emazteak haien maila dute eta mutikoak bestean. Eta egia da hori bederen sakean alde hon bat dela. Nire esker. Realitatea da zergaitik iristen diren. Ez dira berizten. Baina realitatea da zergaitik iristen diren proportzio horretan, ez? Lehen aipatu dugun bezala, ziur aski igande dan errepidean 15-tik bat ikusten dugun arrazoi berdinengatik. Orduan, txapelketetan ere 15-tik bat baldin bada emakumea, logikoa da, gizona gailentzea, baina arrazoiak beste batzuk dira, argi da. Hori argitak, nik ikusten dut pertsonalki, nire laguna eta bere lagunak asko ari dira sakeetan, nik batzutan haiekin arituko naiz, baina sekulan azkenean nesken artean ez gira arituko, zeren bat ari da niniarekin, bestea sukalde egiten, eta hori argitak garbi. Nik interesanta txeman dut, zure paralelismoa egin duzuna, pertsularitza eta gambit jokoaren artean. Zeren hor, eta nola memoria fotografikoa duten, eta gambit hortan, sinema hortan, pelikula hortan, hori biziki ongi, frango ongi ikusten da. Primizia moduan aurreratu aldizut, gaur jaso dudalako, bertsolari aldizkariaren urrengo zenbakian, erreportai luze eta zabala argitaratuko da, bertsolaritza eta xakaren arteko harremana, memoria fotografikoa, aipatu dituen horiek. Ez dut nik idatzi, Jon Altuna Hernaniarrak idatzi dut, eta gaur goizean bidali dit, errepasatzeko, irakurtzeko, edo ekarpenen bat egiteko eta. Zinez, harrituta eta gustora geratu naiz ikusita zein ongi landu duen aipatu duzun gai hori. Beraz, bertsolari aldizkarien urrengo zenbakian argitaratuko da bertsolarien eta xake jokalarien garunen arteko eta memoria fotografikoaren arteko lan hori, bai. Mire esker handi bat. Itza utzik, ez dakit beste galderarik baden? Bai. Galderatxo bat, pieza egile artistak izan dira, ez da? Pieza ezberdina, materia, irudi eta hortaz hitz osateko? Inolako zalantzari gabe, patxik ni baina askoz gehiago jaginen du. Bada, mundu bat horren gure nola jondiren garatzen, nola artelan, xaketaula goitzailea artelan ere izan den, nola sortu dituzten, ze materialarekin lehen marfilaren eta ebanoaren oso gainetik aipatu dut, baina hori, xakaren garapenean denetik egon da, eta patxik ni baina askoz gehiago daki horren inguruan, hau da, hemen eredu batzuk badira, baina pieza bakoitzak eta kultura bakoitzak bere moduko aldatzen joan dira, bai materialak, bai piezak nolakoak ziren, bai. Beraz, egin didazunez segipena, utziko dautzut 5 minututan aurkezten zure egiten duzun lanaz, ze joko ekarri duzun eta gero libratuko zaituztegu. Bai, arratsalde on. Bueno, nik berez naiz matematika irakaslea, baina betidanik izan dut zaletasuna jokoekin, eta txikitatik hasi nintzen jokoak, eta azkenean bilduma bat egin dut, eta duela 4 urte ausartu nintzen, eta museo txiki bat
ireki nuen, pribatua da, webgune bat ere badaukat, eta elikatzen dut jokuen historia eta arauak. Hori, ez dakite hor internet zarea duzu? Agian. Eta, bueno, hona ekarri ditut, nik museoan dituan sake batzuk erakusteko munduko txapelketetan jokatzen den, edo gu ikasten ditugun sakeaz aparte, munduan badirela beste sake batzuk. Tamalez, uniformizazioak lortu du sake batzuk desagertzea. Ja munduko txapelketa sake bakarrarekin jokatzen da, estaunton motako sakekin, eta oso gutxi entzuten dugu Japonian 10 milioi bat sakelari daude, baina sogi sakelaria dira, haien sakean jokatzen dute. Europakoan ere bai, mendebaldeko sakean ere bai, Txinan askoz gehiago daude, bere xianki sakean jokatzen, baina adibidez Kanbodia bezalako herri txikietan sake horiek galdu dira. Bai, horiek dira adibidez webgunean dauden, hori Sirian dago, kartetan daude hor jokatzen Nepalen, hori Sirian dago Alepon, hori Lezon dago, da truk jokua, guztot hemen iparraldean ere jokatzen dela, Afrikan dago jokatzen Mankala jokua, eta horiek dira Saharauik kanpamentuetan jokatzen duten Sige jokua, hori da Bagamon jokua Georgian, Dado erromatarrak hori ziren, hauzo askar pasatzen du. Hau gizkiago, hau Tunezen daude, lurrean jokatzen, ez daukate taulari, baina jokatzen dute, Bagamon Sirian, hori dira nire bilduma, joan jokoak hor, bai. Hau dira nik asaltzen ditudan jokoak, horre kontatzen dut, adibidez barrikadak irekitzen boguzu, hori, hor dago historia, hau Alemanian sortutako jokoa 19. mendean, eta nik hemen kontatzen ditut pixka jeitsi, eta hor daude arauak eta mugimenduak eta horako gozak. Joan atxera jokoak adibidez, ikusteagatik 10. jeitsi bera, 10. adibidez, eskubian, hori, eskubian lehenengo hori. Adibidez, hau da 2000 eta piko, ez 5.000 urte dituen jokua, Iranen eta inguru hartan asmatua, eta jokatzen zuten, hori British Museumen dago, olako kopiak, eta hau Iranen, eta hor kontatzen dut jokoaren historia, eta gero urrengo horrian, hor arauak jartzen duen, hor mugimenduak, eta nola mugitzen diren piezas, nola korritzen diren, eta bar, olako gauzak egiten. Hori da. Eta dena gazki, batxi, izuak da. Nik atal batean horreletara dira, mundu bada. Bai, museoan 1000 joko ditut, baina ezin dira dena ikusi, baina eta dauzkate kartak, dominoak, dadoak, bakar jokoak, puzleak eta bar, eta gero orain batez ere sakeak erakusten ditut, liburu argitaratu dalako, baina badauzkat joku horiek guztiak baditut nik museoan. Hori divulgatzeko hizkuntza, beste hizkuntza batean edo batzutan ekatzen da? Den euskeraz. Ez beste nik egiten duana da beste hizkuntzetatik euskerara ekarri. Horran, liburuak daude frantsesez, ingelesez, nik dena egiten dut euskeraz. Baina badaude, nik beste liburuetatik ekartzen dut dena. Eta ordutegia behar da museoarena? Nik ez dago ordutegirik, baina idatzi eskero, badago webgunean, horre harremanetarako zea horretan idatzi eskero, ni adosteko itzordua presnago eta hori. Zeka, nire lana daukat, irakasle moduan, eta horren, hori aparte egiten dut. Hori da, ez da egite. Mila esker handi bat, uste dut dela asko deskubritzeko zure museoan.
Mil esker gari patxiek hartzeagatik, mil esker zure hitzaldiagatik eta mil esker etortzeagatik deneri momentu bizki goxo bat pasa dugu eta naiz eta denbora falta ginuen pixka bat ikusi dugu txakearen gauz pila bat. Eta mil esker itzultzaileari. Peio egiri.